Erdoildutako egunetan ez da nahiko asmo onaz. Pauso bat aurrera eta bi pauso atzerakoaz. Ingostasuna da hemen eguneroko edabe. Ni inartu nahi gabe, zenbat nahi gabe. Euriz daurrune kolorratzez bustiriko gau hotzetan, ametsak elkartzen dira kale izkin beltzenetan. Euren beldur gorrienak sailkatu nahi dituzte, ni inartu nahi gabe, zenbat nahi gabe. Gezurren ertzenetatik egia sartzen sentitu, ta beldurtzen zaituena hurbiltzen ikusi. Egia sartzen sentitu, ta beldurtzen zaituena hurbiltzen ikusten. Eskerrik asko.